Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Ura, baliabide preziatu eta mugatua dugu. Etorkizuneko gerra eta gatazkak baliabide honen jabetza eta kudeaketagatik etorriko direla aipatzen dute adituek. Gobernuek, administrazio publikoek naiz enpresa pribatuek hori kudeatzeko euren estrategiak dituzte. Uraren erabilera arduratxoa praktikan ipintzea ordea, guztion ardura da. Hori dela eta, Eusko Ikaskuntzak Joberekin lankidetzan, hiritarrak trantsizio ekologikoan izeneko programa pilotua abiatu du euskal familietan oinarrituz. Isabel Elizalde proiektuaren diseinuan aritu da. Nire ustez oso importantea da horrelako proiektuak martxan jartzea, batez ere gizartea sensibilizatzeko, ez? Haunitzetan iruditzen zaigu ardura guzia dagola erakundetan edo enpresetan, eta hau denok elkarrekin egin behar dugu, eta gizartea ez balin badu bere papera hartzen eta bere lanak egiten eta bere aldaketak egiten ez dugu lortuko. Aldaketa bideratzeko jabetu beharrean gaude uraren erabilera egozentrikotik erabilera ekozentrikora salto egin beharko genukela. Alegia, egunerokoan arretar zibili beharko genuke urarekiko gure jardunbidetan. Ura, arestian aipatu moduan, baliabide mugatua baita. Eta, erabiltzen ditugun xabonak oso importanteak dira, bai fregaderetan edo bai eguneroko dutxan. Oso importantea da gure elikadura, hartzen ditugun botikak, olioak nora botatzen ditugun edo nora ez, sobera erabiltzea, txorrota guztia hor martxan eta martxan, badire gauza nik uste dut nahiko erresak denok egiten aldirenak sobera arazori gabe eta berriz hortaz hitz egin behar dugu eta sensibilizatu behar dugu gizartea. Hiritarrak trantsizio ekologikoan proiektuarekin euskal jendarteko familiak ahaldundu nahi dira. Aldi berean, belaunaldi desberdinetako kidekin, tresna eta baliabideak sortu nahi dira praktika honen bidea lantzeko. Tailer dinamiko eta esperimentalak antolatuko dira hainbat familia voluntariokin. Koromuro proiektuko arduraduna. Tailerretan ariketa batzuk aurrek eta helduek bananduta egingo dituzte, eta beste batzuk elkarrekin, familika edo taldeka. Lehenengo tailerrean etorkizun katastrofiko batera egingo dugu bidaia, gero denboran atzean egingo dugu eta eszenatoki hori ekiditeko egin beharrekoak zehaztuko ditugu, norberaren etxetik hasita eta erakunde edo enpresetako agendatetik amaituta. Azkenik, familia bakoitzari aldaketa konpromiso konkretua eta benetazkoa eskatuko zaie. Ur kontsumoa murrizterako garaian, ekinbideak askotarikoak izan daitezke. Hala nola? Demagun konpromiso hori dela uraren kontsumoa murriztea. Eskatuko diegu familiari benetan uraren kontsumoa murriztea eta froga bezala edo eskatuko diegu urte baten zehar uraren faktura guri erakustea, hori benetakoa dela erakusteko. Dinamika parte hartzaileak izango dira, familiako kide guztiak aintzat hartuz, izan aitona amonak, izan guraso eta haurrak. Etxeko txikiek bereziki garrantzia izango dute ekimen honetan, etorkizuneko aktoreak bai dira. Eta egun egiten ez duguna eragin zuzena izango duelako euren bizitzan. Baina esperientzia honetan gurasoen eta aitona amonen ikuspuntua ere eta eskarmentua ere kontuan hartzen ikasiko dute txikiek. Eta helduek aldiz txikien ikuspegia baloratzen ikasiko dute. Beste aldetik badakizute, aitona amonek beste ohitura batzuk, kontsumo ohiturak izan dituzte, bestelako kontzientziak, eta orain, pixka bat horre bisagra moduan daudenek gurasoak dira, gaur eguneko gurasoak, baina ikasi behar dute, bai txikiengandik, bai eta gurasoengandik, baita aitona amonengandik. Proiektua ez da mugatuko soilik uraren esparrura. Beste 11 balio eta bitartokoren inguruan gogoeta egiteko aitzakia emango du urak. Ura aitzakia izango da, aitzakia besterik ez, hor landuko ditugun gauzak izango dira kontsumoa, izango dira energia, izango da zaborra, elikagaiak, baina guztien lotura bezala ura izango da. Ura bezala, airea eta lurra baliabide naturalak dira.
Etorkizuneko erronka izango da horiek guztiak modu egokian erabiltzea. Trantsizio ekologikoaren proiektuak sentsibilizaziorako eta elkarlanerako zubiak eta bideak eraikitzen laguntzeko estrategiak sortuko ditu, belaunaldi desberdinen arteko lankidetza abiapuntu izan da. Ahalegina egitea beraz, merezi du etorkizun duin bat eraiki nahi badugu. Horretarako bidean goaz. Gaur 21, irudikatu dezagun etorkizuna.